Bueno, ba, gaur etorri gera gure bigarren diska luzea aurkeztera, Tenpluak Erre izena duena. Eta, bueno, bada disko bat aurreko lanarekin konparatuz, ba, askoz ere prozesu intentsibo eta geldoagoa izan dena. Geldoagoa esan nahi dut, azkenean ez gea lokartu, baina egon gera urte bete lanean, gauzak oso ondo pentsatzen, gure artean konposatzen, hitz egiten, hau ondo, hau ez, hau bai, eta bueno, bada lan bat gure ustez oso oso konplexua izan dena, eta azkenean lortu dugu ateratzea, eta oso pozik gaude lan honekin. Aurreko hauts diskatik konparatuz, esan genezake, batetik estilo aldetik homogenoagoa dela, edo, bueno, ba, pixkat aurreko hauts diskan ireki genuen abaniko zabalorre hori pixkat estutu degula, eta esan genezake ba, soinua desente gordindu edo astundu dela, eta pixkat hildo horretatik jarraitzea erabaki degula disko honetan, naiz eta badauden kantu lasaiak eta, baina naiz eta lasaiak izan pixu desente daukaten kantak dira. Eta bestea baitare guretzako ba, talde bezala kohesionatua egin degun lehendiziko lana dela, orduan hauts oso azkar grabatu genuen zerbait izan zen, ba genituelako kanta batzuk eta behar genulako zerbait atera eta nahi genitun kanta horiek atera, eta agian lehenbiziko lana izan da ba, ezkinen behar bezan beste denbora gelditu analizatzen. Eta oraingoan ba, aurrekotik guztitik ikasten denez, ba, oraingoan erabaki dugu poliki egitea, kontzientzia handiz eta gu guztiz pozik gelditzea lan batekin. Ba, gure helburua da, bueno, aurreko diskan bezala, gure helburua da Euskal Herri guztitik jotzea, bazter guztietara iristea, eta bueno, ba, estatutik eta Europatik ere zer esanik ez. Hasiko dugu martxoak 3an larunbata Donostian, Dabadaban joko dugu, eta gero nahiko aste frenetikoa izango da gurea urrengo astea, zeren 6an asteartea joko dugu Gasteizen, Parralen, 8an osteguna Bilboko Kafe Antzokian, eta 10an Oñatin. Gero urrengo astean Baionan, eta urrengo astean Legorretan eta Iruñan. Orduan ikuste dezakezuen bezala, ba, martxoa kompletoa dakagu momentu honetan. Eta kontzertu gehiago daude lotuta apirila eta maiatzean.